ikusentzule eta ongietorri esatea libre saiora. Asteazkenero bezala mai ingurura etorriko gara, politika kontuez eta beste hitz egiteko normala denez. Eta ez larritu, ez baina ez, Naroa Iturri lankidea, baina tira, saiatuko gara alden neurrian eta salbuespenez, bintzat, aste honetan atxeen emango diolako Naroari bestelako kontuengatik. Jakina denez, hainbat kontu ez hitz egiteko parada izango dugu. Azken asteetan bestelakoak izan ditugu, baina gaurkoan politikariak izango ditugu mai inguruan eta noski horretarako gurekin diren solaskideak ere aurkeztu behar. Ezkerretik hasita, Benjamin Atutxa, Euskadi Ezkerreko kide. Kaixo Gabon. Jubilatua dagoeneko aipatu behar dugu eta pozik behintzat alai ikusten zaigu. Bai, hasi berria jubilazioekin, pozik, bai. Baina hitz egiteko gogotsu. Hori da. Bere alboan, Luke Uribe-Etxebarria, EAJ-ko legebiltzarkidea. Gabon guztioi, bai. Zure gustora, baina, jubilazioa hendikan urruti, ezta? Bai, handikan oso urruti. Tohendikan ere egiteko asko daukazu. Bai. Eta gure eskubilde honetan, Xabi Esasi, EH Bilduko baitere kide duguna, Gabon zuri ere. Gabon bai. Jubilazioa kasu gertu dago? Ez Benjamine beste baina ba, nahi bai. Nahi bai, zeinek ez. Hoixe. Baina, aipatu bezala badugu zer hitz egin eta justu, abiatuko gara ez, azken egunotan oso izpide dugun, engaiaz ez, halako batean ere argituko dielakoan edo, aurrekontuak izango ditugu izpide, jakina da Iñigo Urkullu gainontzeko alderretako kidekin biltzen ari dela, azukoan bilera egin zuen Patxi López sozialisten idazkari nagusiarekin eta baita ere Laura Mintegi EH Bilduko bozeramailearekin, eta bilera horren ostean aurrekontuan inguruan akordioak eta beste hitz egiteko parada izan zuten, eta jakina da ere murrizketa direla, ez direla, aurrekontua direla, ez direla oso gustura geratu. Beraz, gustura geratu ez ziren horiekin abiatuko gara, eta Benjamin zuri galdetuko dizut, zeren, bai sozialistak, baita EH Bildukoak, bilera hortatikan ez ziren oso gustura atera, eta aipatu dituzten akordioz edo ez hori nabarmendu zuten. Bai, nik uste dut denbora asko pasatu dela legealdia bukatu zena, begira, abuztuaren 28an bukatu zen, eta gero hauteskundeak egin ondoren, abenduan, 20an edo gobernua berria PNVk erabaki zuen berak bakarrik gobernatzea, eta nik uste dut abenduan 20tik hasi, eta gaur egunera arte pentsatzen dut denbora luze pasatu dela, aurrekontuaren gutxien ere marra nagusiak edo zehaztasun gehiago azaltzeko, ez? Eta nik uste dut hori dela falta dena. Karo, esaten da 1.200 milioi gutxiago dagoela eta horre suposatzen du murrizketa handiak egin behar direla, ez? Non dago honen arrazoia? Aurretik nik uste dut bai PNVk eta PPk ezetza borobila eman zuten azkenengo 3 urtetan, Patxi López lehendakari zenean, erreforma fiskal bat egiteko eta diru sarrera gehiago izateko. Claro, erreforma fiskal horrek, bera bakarrik agian, ez zuen lortuko, 1.200 milioi falta direnak, baina erreforma fiskal gehi neurri zehatzak hartu baziran, hasi baziran hartzen orain dela 3 urte gutxi gora bera, iruzurraren kontra borrokatzeko, ni pentsatzen dut ez 1.200 milioi, gehiago ere lortuko zirela zertarako, oinarrizko zerbitzuak mantentzeko, hau da, hezkuntza, osakidetza eta zerbitzu sozialak mantentzeko, ez? Eta momentu honetan arriskuan daude, zerbitzu sozial edo oinarrizko zerbitzu horien mantentzea, murrizketa honekin, ez? 1.200 milioi gutxiagorekin, ez? Eta badirudi orain, alderdi jeltzalea konturatu dela, beharrezko dela reforma fiskal hori, eta orain berandu da aurtengo urteko presupuestoetarako. Eta orden hori esaten dut, falta da zehaztasun gehiago izatea aurrekontuena, ikusteko zein izango dan alderdi sozialistaren botoa datorren martxoaren 12an edo aurkezten direnean legebiltzarrean. Gastu soziala jok puntuan dagoela ere aipatu zuen Laura Mintegik, benetako kezka da hori, etxebildutik? Bai, murrizketak antzematen dira hortik etorriko direla, oraindik ez dakigu nondik sartuko dituzten gure iziak, baina gure aldetik galdera asko izaten dira. Alde batetik funtzionarioei kendutako 14. pagaura dagoen, orduan, diru gutxiago dagoela, bai,
murrizketak nun egingo diren, hori argitu beharko litzateke, gure planteamentoa da oinarrizko zerbitzuetan menpekotasune alorrean, mendekotasun egoeran dauden pertsonen kasuen, zerbitzu sozialetan, hezkuntzan eta osasunan ez dagoela gehiago murrizterik, hau da, egoera oso larrian geratuko lirateke hainbat pertsona, eta hori saihestu egin behar dela, kosta la kosta. Batez ere, kontutan hartut, prebizioak direla, datorren urtetik aurrera hobekuntza etor daitekela. Beraz, orain estutu behar baldin bada, izan dadila privilegioetan eta soberako gastu horietan. Bueno, egin dugu lehendabiziko erronda, kexatu ziren, aipatu dugu sozialistak eta baita ere EH Bildu koalizioko bozera maile, eta agintariak, zer duzu esateko? Ez, bueno, nire ustetan, sozialistek dirudi oso, presa handia omen dutela. Nik uste herri honetan denak ardura instituzionalak izan ditugula, eta denak dakigula aurrekontu bat lantzeko, negoziatzeko eta aurrera ateratzeko ze denborak behar diran. Beraz, iruditzen zait nahiko, ez dakit, oinarri gabekoa kritika hori. Ez dagoela ezer, nik uste dut badaudela aurrekontu irizpide batzuk. Ekonomi sailburuak legebiltzarrean aurkeztu zitun, eta eskuartean dituzue, ez dakit irakurri dituzuen. Baina irizpide horiek, aurrekontu irizpideak, zuek egin behar zenutenak, aurreko urteko ekainean eta legez baino egin etzenutenak, ja eginak dira. Sailburuek agerraldiak, beraien agerraldiak, iaia denak egin dituzte legebiltzarrean. Eta Urkullu lehendakariak, eragile sozialekin, arduradun instituzionalekin eta alderdi politikoko arduradunekin, bilera erronda bat burutu du dagoeneko. Jakina da, martxoaren 12an, Eusko Jaurlaritzaren Gobernu Kontseiluak aurrekontuak onartuko ditula, proposamena, eta legebiltzarrera etorriko direla. Beraz, egutegia hortxe dago, normalean aurrekontu batzuk, 8 bat hilabete, irauten balin badu bere lanketa eta negoziazioa eta onarpena, oraingo honetan 4 hilabetetan egingo dugu. Beraz, presa horiek nik uste dut oinarri gabekoak direla. Gero, edukirari dagokionez hori bai da nire ustetan importantena. Errealitate baten aurrean aurkitzen gara, eta da diru gutxiago daukagula. Hori, nik uste denek dakigu, denek konprobatu dugu, eta hori suposatzen du Eusko Jaurlaritzak 2013-rako 1.200 milioi euro gutxiagorekin abiatu behar dela. Hori datu bat da. Eta, ezin gainditu daiteken datu bat da. Bigarrenik, interesei dagokionez, sozialisten zorpetze politikaren ondorioz, 2012an 400 milioi euro ordaindu balin bazitun Jaurlaritzak, 2013an 800 milioi euro ordaindu beharko ditu, eta 2014an beste 800 milioi euro. Eta horitxe baita ere beste datu bat da. Eta hirugarren, gero nondik norakoa, fiskalidadearen inguruan baita ere nik uste demagogia asko egiten dela, gezur politikoak baita ere botatzen dira, argi eta garbi, esplikatuko dut, gehiegi behar bada luzatzen ari naiz nire lehen interbentzioan, baina esate baterako diruan nondikan atera, hor dago baita ere negoziatzeke kupoa. Kupoaren ondorioz, Jaurlaritzaren aburuz, 800 milioi euro ajustek eginda zor digu Espainiako gobernuak. Eta, zentzu horretan, López lehendakaritzan zegoenean, eta bere alderdikide Zapatero Zapatero gobernu presidentea zegoenean, ez zuten aurrerapenik egin. Fiskalidadea eta gero behar bada esplikatuko dut. Gero sakonduko du fiskalidadea. Baina guk ez diogu inoiz uko egin, horri buruz, eztabaidatzeko eta akordioetara iristeko. Eta hemen dauzket, datu batzuk, eta azalduko ditut, eta azalduko izkizut, Benjamin, 2009-tikan hasita. Benjamin, zure emango dizut itzain justu, zeren nolabait
zuri zuzen dizu nolaiteko lehendabiziko kritika, kontrakritika egin dizunez, ez dakit... Ez bakarrik behin, bi aldiz ere aurkeztu zuen gobernuak, aurreko gobernua Patxilok lehendakaritzak legebiltzarrean, fiskalidadeari buruz pleno monografikoak eta ezetzan bina jarri zuten bai PNVek eta bai Alderdi Popularrak. Eta bueno, argi zegoen, foru aldundi, Bizkaiko foru aldundi nagusiak, Jose Luis Bilbaok ere, planteatzen zuen ezetza eta ganera, okurrentziak eta zirelak eta barrez. Eta orain, gobernuan egonda, nola aldatu den postura, Alderdi Jeltzalearen, hori argi eta garbi dago, ez? Egia da, hori diru gutxi hau dagoela, sorpetzea da, erkidego guztien artean gutxiena dagoena, Espainia osoaren mailan, ez? Eta sorpetze hori onartua izan da, bai gobernu zentraletik eta bai hemengo batzorde ekonomikoetatik, ez? Nik uste dut, hori da ganera transparentzia osoz, transparentzian azkenengo azterketak esaten dute, puntutik lortu dituela, open data, open government, eta aurreko gobernuak. Hori argi eta garbi dago, ez? Eta, bueno, nik uste dut hor, badagoela arazo bat momentu honetan gobernuan, eta idea desberdinak eman dira. Alde batetik, sailburuak atzakak esan zuena, topea, aurreikuspen topea, altxatu egin behar zela, eta hasieran Bizkaiak hori onartu zuen, Bizkaiko foru aldundiak, naiz eta ezetza borobila esan Gipuzkoakoak eta Arabakoak, eta gero, lehendakaritza esan du, esperoz agian, etorkizunean, Alderdi Popularraren botoa, kontuaren alde, aldatu egin du iritziat, esan du orain tope hori ez dela altxatuko. Beraz, gaurko batzordean, nik uste dut horri buruz hitz egingo dela, ez? Eta pentsatzen dut, presa momentu honetan, beharrezkoa dela, zeren egoera ekonomikoa kritikoa izan da, pentsatzen dut, neurriak hartu behar direla lehenbailen ekonomia suspertzeko, bultzatzeko eta enpresak laguntzeko. Eta zentzu horretan pentsatzen dut, beharrezkoa direla gobernuak astean lehenbailen neurriak hartzen ekonomia hau atibatzeko. Eta langabezia gutxitzeko eta aldatzen bada, lanpostua sortzen badira asko hobeto. Hitz emango dizute, Xabier, izan ere, bada beste kontu bat, Laura Mintedik ere azpimarratu zuena, batez ere murrizketen gaira etorrita, zeren gerora bestelako gaiak ere aipatuko ditugu, ekonomia krisia eta baita ere fiskalidade gaia, baina aipatzen zuen murrizketa horiek osasunean eta hezkuntzan eman daitezkenak, hainbat alorretan bezala, kezkagarrak izan daitezkela, eta besteak beste jakina denez 1.000 eta 200 milioi euro gutxi egongo direla, murrizketak zehazki zeintzuk izango diren, argitu ez den oraindik murrizketak zeintzuk diren, eta hori ere galde egin duzu ezuek. Bai, gure aldetik azken buru Eusko Jaurlaritzaren aldetik eta Gatzagaetxebarriak egin zuen aurkezpena planteatu egiten zuen irizpideak politika sozialaren defentsa, ekonomiaren sustapena, mundu mailako proiekzioa bultzatzea eta iraunkortasuna. Baina gero zehazteragoan ez dirudi hortik jotzen duenik. Gure aldetik bat nazio proiektu bat planteatu beharko litzateken, Basque Country delako horren inguruan ze planteamentu egiten den, zehatzago beharko genuken. Eta 1.200 milioi gutxiago izate horrek zehaztu egin beharko litzateken, nun murrizten den. Irizpideekin eztabaida genezaken, gure ustez beste irizpide bat planteatu beharko litzateke zorraren gainetik, egoera zailan dauden pertsonen behar izana. Batetik eta oinarrizko zerbitzuen defentsan, guretzat ez dira gastuak hezkuntzan eta osakidetzan kasu honetan egiten diren gastua baino inbertsioak izaten dira. Eta hor aldarrikatu beharko litzateke aurrekontu horietan ez dela, hori da marra gorria. Hor hartazirik, guraizirik ez dira sartu behar gure ustez. Aurreikusi egiten da, berak esaten zuen, barne produktu gordinean koma bat galduko dela urten, eta baina prebizioa da 19.000 lanpostu galduko direla. Hor dago egoeraren larritasuna, orduan. Familia asko ari dira inolako diru sarrerarik gabe, eta horri begiratu behar zaio. Guzai gaude, nola zehaztu egiten diren aurrekontuak batez ere hezkuntzan
gizarte zerbitzuetan, eta harmonizatu egin beharko lirateke. Nik Benjaminek esan dakoarekin guk ere plantatu izan dugu, eta Gipuzkoan egia da, aurrekontuak ondo egin alizateko diru sarrera handiagoa behar direla, eta horretarako ezinbestean da iruzurrari aurre egitea, baina zerga politika aldatu egin behar da. Zerga politika aldatu egin behar da, nik ikusi izan dut Eusko Alderdi Jeltzalearen irizpideak zeintzu izan diren, aspaldian dago debate hori. Hori mahai gainean jarri behar da, ahalik eta azkarren egin, eta bien bitartean larrialditako plan bat jarri behar da, gure ongizatearen oinarrizko egiturei eusteko. Eta oinarrizko egiturak zeintzu diren, nik uste hortan denok bat gatozela, ezta. Zerbitzu sozialen sarea, eta prestakuntza soziala, hezkuntza, eta osasuna, kasu honetan osakidetza. Eta hori sartu beharko litzateke irizpideen artean politika sozialaren defentsa egitea nire ustez lausoegia, zehatzago plantatu beharko litzateken. Murrizketarik ez, hezkuntzan, osakidetzan, eta egoera larrian dauden pertsonen prestazioetan. Hori inondik inora ere. Beste nun baitetik, badago aukerarik kentzeko. Baina, oraindik ez du ikusi nondik egokitzapen hori nondik egingo den. Hortik dijoa galdera, lehenbizi nabardura bat egingo dut, bakite erantzungo duzula, zeren jakina da, asteburuan ere Egibarrek esan zuen, eta horretik ere iragarri da, murrizketa, sailez sail, ia uneko 50 izan daitekeela, murriztu behar dela, gutxi gora bera diote. Bataz bestekoa. Bai, bataz bestekoa. Aipatu duzuzuk ere, legebiltzarrean sail bakoitzak eta sailburu bakoitzak aipatu dela gutxi gora bera, eta esan dute murrizketak egongo direla, baina egia da ere, ez dela zehazki esan zein murrizketa izango diren. Bai, hori normala da. Osa, nik uste Xabierrek orain pixkate aipatu ditun idei horiek oso zentzuzkoak direla. Nik ulertzen dut, alderdi politiko guztiak eta geuk baita ere, Eusko Abertzaleak legebiltzar taldea, xifrak ezagutzeko zai gaudela. Baina hori gauza bat da, jakinda baita ere ze kalendarioa daukagun aurretik, eta gero bestetik, beste gauza bat da, kritika politika egitea, esanez, ez dakit gu oso geldo zeagoa zela, ez. Beste ritmoak behar ditu aurrekontuak, azkar ari gara, jaurlaritza bizkortasunez ari da lanean, eta badaukagu aurrean kalendarioa. Fiskaleari buruz, behar bada gero aipatuko dut Eusko Alderdi Jeltzalearen partetik, azken urteotan zer nolako proposamen jarri ditugun, mahai gainean eta bar, ze sozialistek botatzen diguten kritika hori da gutxi gara bera Ezker Abertzaleak presoerekiko, presoen urrunketearekiko botatzen diguten kritika antzekoa da. Eta, ez da egia, ez bata eta ez bestea. Baina, edukierari dagokionez. Nik uste dut denak ez ados, baizik eta errealitate delako, 1.200 milioi euro gutxiagorekin abiatzen garela. Eta hori datu objektibo bat da. Hortikan aurrea, noski lehentasunak behar dira. Lehentasunak ezarri edozein famili batetan bezala. Zentzurretan, nik uste, bai aurrekontu erizpidetan, bai adierazpen publikoetan guk aipatu dugu zeintzuk diran geure lehentasunak. Eta lehentasunak dira, bi, alde batetik ongizatea eta gero bestetik ez dezaguna ahaztu Xabier ekonomia suspertu. Ekonomia suspertu. Ze bakarrik ongizatea bermatzeko neurriak hartzen balin baditugu ekonomia suspertu gabe, nik uste desoreka baten aurrean aurkitzen gara. Bai beharrezkoak diren, behar batzuei aurre egiten diegu, baina epe hartainerako ez dugu benetan oinarriak jartzen, azitzeko eta ekonomia aurrera ateratzeko. Beraz, berdintasun politika, herritarren berdintasunaren oinarriak dira hezkuntza, osasuna eta ongizatea. Eta gero ekonomia suspertu. Eta hor, oreka puntu bat aurkitu behar dugu. Murrizketak egongo dira? Bai, egongo dira. Zeren eta, esan behar dugu baita ere, azken urteotan administrazio guztiek murrizketak egin dituztela. Edozein kolore politikoko instituzioak edo erakundek egin dituzte murrizketak. Bai sozialistek, bai Bildu edo Ezker Abertzaleak, bai PPek eta bai guk. Gauza da, ze tamainean
eta noraino. Bueno, nik uste dut hor, ez dakit adibide gisa, serbitu daiteken Maslowren piramidea. Maslowren piramidea, aurkezten digu, oinarrian badudela oinarrizko behar batzuk, eta geroz eta hori, gai bat garatzen balin bada, behar horiek ez direla hain funtsezkoak. Orduan nik uste dut zentzu horretan, eta ez ditut adibide zehatza jarriko, baina zentzu horretan oinarrizko zerbitzuak, oinarrizko beharrei aurre egiteko hori mantenduko dira. Eta guk konsideratu dezakegun, osagarriak diren beste neurri batzuk, hori murriztu egin beharko da. Eta gero bestetik, ekonomia suspertu. Ekonomia suspertu, zeren eta ekonomia suspertzen ez balin badugu enpresei lagunduz, ikerketa garapena eta berrikuntza bultzatuz eta abarreko nazioarteratzea eta abarreko neurriak hartzen ez balin badugu, nik uste epertainerako konortea baino norabidea galduta eukiko dugu. Eta hori baita ere beharrezkoa da. Beraz, lehentasunak, eta geure aldetik jarrera oso garbia da, Urkullu lehendakariak esan du, Gatzagaetxebarria sailburuak baita ere aurkeztuko ditugu xifrak, aurkeztuko ditugu geure egitasmo zehatzak, zenbakikin, eta legebiltzarrera jun aurretik Jaurlaritza bilduko da banan-banan legebiltzar talde guztiekin guzti hori azaltzeko. Geure jarrera oso garbia da. Guk elkarrizketatuko gara honi buruz, noski, baita ere negoziatu eta alden neurrian akordioetara iritsi. Hori da geure norabidea eta geure irizpidea. Hemen horpegin ez ezko eman duzu, ez dakit ez ez, teorian guztiz adoz, Lukekin, hau da, teoria erraza da, gertatzen dena da datu zehaztasun praktikoa falta direla, ekonomia suspertzea beharrezkoa da, eta nik lehen ere esan dut, pentsatzen dut neurria behar direla hortarako, hau da, kreditua enpresei arindu, berrikuntza eta ikerkuntza bultzatu, etorkizunerako, nik pentsatzen dut hori dela oso importantea, zeren karo, lanpostuak galtzen eta galtzen baldin badoaz, azkenean diru gutxiago izango dugu, oinarrizko zerbitzua mantentzeko eta bultzatzeko, eta ez dugu izango dirurik, zerbitzu, oinarrizko zerbitzu publiko horiek, bai osakidetza, edo hezkuntza, edo mantentzeko eta zerbitzu publikoak, ez? Nik uste dut, problema da, zer da muina mantendu behar dena zerbitzu publiko horietan, eta hori da nik uste dut falta dena, eta hori da orain zehaztu behar dena, ez? Eta bueno, egingo dut, eta zehazten dutenean, jakingo dugu, ados gauden ala ez, egiten duten murrizketakin, eta apoiatu daiteken ala ez, eta hori guziko da, etorkizunean, ez dakit noiz izango da, aurkezpen hau. Dena den, itxura badirudi ez dela ona izango, zeren pentsatzen dut murrizketa gehiagizkoa planteatzen da, zeren zuke edozein zailetan, ikusten baduzu zein den gastu nagusia, personalak eramaten du asko, eta orduan hori ezin denez murriztu, hori ja presupuestatuta dago, zehatzen baten, gastu korrientean inbarko zenuke, murrizketa ez, eta gastu korrientean asko murrizten baduzu, azkenean oso zaila izango da funtzionamendu egoki bat izatea edozein zailak. Hori da kuestioa. Bai, gure luke halako batean psikologiaren munduan sartu da Maslowren piramidea. Osotasuna oreka izaten da, pertsonaren kasuan oreka. Nik ez dut uste piramide horretan dago, puntan dago self edo pertsonaren garapena eta autoestimoa eta dena beharrezkoa da. Hemen ekonomia suspertu, nork eta nola. Administrazio publikoak ze erantzunkizunak dauzkan ekonomiaren susperraldi horretan. Zer egin behar dugu? Mailegoa aipatu izan da. Zer gertatzen da Kutxabankekin? Bankarizazioa gertatzen ari da. Kutxabankek mailegu nahikorik ematen aldu enpresa egoera larrian da den. Gure enpresa eunean, hortan enpresa txikiak, mikroenpresak dira nagusi eta zailtasuna dauzkate kaudimen aldetik, likidezia aldetik, ez daukate dirurik eguneroko askotan lana bai,
baina gastuei aurre egiteko gaitasunik ez. Nik uste hor dago arazo larri bat, eta pentsatu egin behar da Kutxabankekin ze planteamendu egiten den. Hau da, bankarizazioaren aldeko banketxe bat bihurtzea eta Madrilen onartu behar den lege horren arabera zer gertatuko den Kutxabankekin eta maileguen hildoekin, ezta? Errez esaten da, Maslowen piramida lehenengo sopia eta gero filosofia, esaten da kostaldeko herri batean, eta egia da, lehenengo sopia eta gero filosofia. Gure sopia da, oinarrizko egitura aipatu egiten ari garen etengabean eta hortan bat gatoz, eta hori egin behar da, esplizitatu egin behar da, eta zehaztu hor murrizketarik ez dala egon. Zergatik, oso arrazoi sinplea da, egoera larrian, lehen krisiaren eraginez, lehen baino jende gehiago dago. Murriztu egiten baldin badu, alor horretan, jende gehiagoei eman behar zaiena gutxiagoa bada, egoera are larriagotu. Eta kohesio soziala funtsezkoa da. Eta inbertsio terminoetan planteatu egin behar da, ezta. Orduan, nik uste hemen giltzarritariko bada ekonomian susperraldia planteatu egiten denean, ideologiaren ikuspegi desberdinak izan ditezken, ezta. Enpresak bai, mailegua behar ditu bere jarduera eta enpresa sendoak eduki ahal izateko, baina batez ere ez erortzeko enpresa horiek, hau da, aurre ikustea, Gatzagaetxebarria jaunak izan zuen moduan, 19.000 lanpostu galduko direla 2013 urte honetan. Ni uste hor jarri behar dela lehentasuna, enplegoen zuntzik eta eten. Enpresa berriak sortzea eta sustak, bai, egin behar da, baina lehentasunak ondo markatu behar ditu, eta lehentasunak Euskal Herria Bilduren ikuspegitik lehentasuna ez da zorra, lehentasuna ez da defizita, hor jarrera tinkoak erakutsi behar dira. Mariano Rajoy bere eskuinek ikuspegi, Europatik lortu baldin bat zuen, defizitaren aurreikuspena, lehuntzea, eta gero, Madrilko gobernuak guri aplikatu nahi baldin badu defizita irizpide zorrotzak, hor indarra egin behar da emetik. Defizita ezin izan liteken lehentasunetariko bat ikuspegi, aurrekontuen ikuspegitik. Ez da zorrarena. Eta bilatu behar da, elementu gure aldetik, adostasuna planteatu egiten baldin bada, eztabaida eta egunetan agertu izan da. Hemen poliziaren bikoiztasuna eta badago nun, eta kupoaren aldetik ere kupoa negoziatzerakoan, planteatu dilitekela ez da. Badago diruan murriztu, eta ez hezkuntza osasuna. Eta orduan, sustapena, ekonomian sustapena, bai. Zein izan behar den eragile nagusia egoera honetan? Administrazio publikoa. Eta hor dago diferentzia bat, bestea, Ameriketan Obamak planteatu izan duena, da, administrazioen publikoaren aldetik, inbertsioa, eta hemen berriz, Angela Merkelen hildotik, dana austeritatea, dana murriztu, dana itxi, eta hori zugarria da, garestiegi ordaintzen ari gara hori. Eta ni sumatzen dut askotan esaten denean, eske guk kumplitu egin behar dugu, esartzen diguten zorra eta irizpida, kumplitu egin behar dugu. Kumplitzeak ez du esan nahi ametitzea besterik gabe. Eztabaidatu egin behar da, arrazoitu egin behar da. Edo beste bide batzu jorratu baita ere, zer ikuste buruarekin baita ere, jokatu egin behar dela, eta azken boladan, azken hilabeteotan baita ere, nik uste ezker abertzaleak hainbat eta hainbat udaletxetan horrela jokatzen ari dela, beste gai batzuk aipatzen baldin baditugu. Nik uste dut, Xabier, oso planteamendu interesgarria jartzen duzula mahai gainean. Nork, nik uste dut historikoki aztertzen baldin bada, zein izan den Eusko Jaurlaritzaren eta beste gainontzeko administrazioen papera euskal ekonomia suspertzerakoan, nik uste ondorioa oso garbi dela, oso aktiboa izan da. Ez da bat ere liberala izan, zentzu batean. Ez duela esan, nik ez dut hemen pixkat politikak sustatuko,
politikak bultzatuko, baizik eta ekonomia eta enpresek joain daitezela bere kabuz, eta alduena pixkat salbatu dadila eta ezin duena erori dadila. Ez, hor nik uste du planifikazio estrategiko bat egon dela, eta zentzu horretan Jaurlaritzak oso paper aktiboa izan du, beste munduko herrialdetan horrela ez da izan, teoriak oso desberdinak daude, eta nik uste dut geure partetik behintzet Jaurlaritzak zentzu horretan paper hori betetzen jarraitu egin behar du. Osea, oso aktiboa izan behar da ekonomia sustatzerako orduan. Kutxabank, nik uste dut Kutxabanken inguruan bankarizazioa ez dauke zerikusia maileguekin. Esan nahi dut, bankarizazioa eman ez pasan, nik uste Kutxabankek baita ere zailtasun handiak izango zituen maileguak merkatuan eta enpresei eta familiei eskaintzeko. Azken batean, Kutxabankek geure aurrezkiak jasotzen ditu alde batetik, baina gero beste batetik bankuen arteko merkatuetan hartzen du dirua eta hor zailtasunak balin baditu, naiz bankarizazioa bankarizazioa ez, hor zailtasunak mantentzen dira. Eta enplegua suspertu. Erabat ados. Horregatik nion nik uste dut oreka bat behar dela. Oreka bat behar dela geure ongizate estatua mantentzearekin eta gero bestetik ekonomia suspertzearekin. Ongizate estatua mantendu, esain nahi du nik uste bereizketa bat egin behar dugula. Nahi eta nahi ez egin beharko dugula. Familiek egiten duten bezala. Famili bat, ez dakit, igual adibide hona dan, baina azkeneko urteetan, ez dakit, oporretara, ez dakit esango nizueke, Siziliara bali bazi joan, orain zailtasunak balin baditu, behar bada, ez dakit, iparraldera jungo da. Oporretara jun bai, baina ez hain urruti eta ez hain beste gastu eginez. Eta gero bestetik enplegua, eta enplegua sortzeko, nik uste enpresa konzeptua, enpresa gizon emakumeek profesionalak babestu egin behar dira eta bultzatu egin behar dira. Eta nik areta gehiago esango nuke enpresa konzeptua laztandu. Ez da bat ere erresa enpresa bat jartzea. Ez da bat ere erresa enpresa bat jarrita gero mantentzea, soldatak ordaindu behar dira, fakturak ordaindu behar dira. Eta nik uste dut, arriskatzen dena, eta pertsona bat, naiz, merkataritza arloan, autonomoen arloan, edo enpresa bat jartzen balin badu, nik uste dut, geure miresmen osoa behar duela, eta geure laguntza eta babes osoa behar duela. Zeren eta ez gaitezen engainatu, administrazio publikoak beraien papera badute, paper gainera aktiboa, baina hemen, funtsean, enplegua sortzen dutenek enpresek dira. Eta beraz, enpresek behar dute geure babesa, bai praktikan, eta baita ere, nik esango nuke filosofikoki. Eten txiki bat egingo dugu, gerora jarrituko dugu, eta injustu fiskalitatearen gaia berari hartuko dugu, jorratzeko, uste gogoa duzuela bereziki Zubiak eta baita ere Xabierrek. Baina esan bezala, lehen da bizi, iragarki tarte txikia eta segidan izango gaituzu berriz ere hemen Esatea Libre saioan. Nik ere uste dut komuneko urak eta sukaldekoak zapore desberdina dutela. Nik ere deitu izan diot lagun bati. Nik ere gehitu nuen ama lagun gisa eta damututa nago. Nik ere bai. Bai, nik ere esan izan dut. Bai, iristen ari naiz. Nik ere hankarekin bota eta eskuarekin hartzen ditut. Nik ere ukitzen dut ez ukitu jartzen duen tokian. Nik ere jarri izan dut, nien naiz izan aurpegia. Nik ere esaten dut. Agur, Benur! Gerarka Bonaparte! Ona da gauza berdin asko edukitzea. Euskaltelek ona abiatu du. Mugikorra, finkoa, internet eta premium telebista elkartuta guztietan aurreztu dezazun. Ona, dena duzu gutxiago ordainduta. Behien txulun abailaraz bailara, baserrien arnaza lurraren taupada, gure honena heldu da saltokietara, Euskal Herria esnea bertatik bertara. Gara urtekaria 2012.
urte erabakigarria krisiaren bidegurutzean. Gertaerak eta gakoak liburu batean. Dokumentu historikoak, protagonistak, berau ulertzeko gakoak, irudiak, grafikoak. Historia alda ez diezazuten. 11,95 eurotan, gehi gara. Datorren larumatean eta igandean, ohiko saltokietan. Bilboko Alde Zaharrean kalderapeko jatetzea. Txakur kalea bat, eguneko menuak 11 euro eta asteburuko menuak 18 euro. Enkarguzko menuak, telefonoa 944164089. kalderapeko.com. Nik ere uste dut komuneko urak eta sukaldekoak zapore desberdina dutela. Nik ere deitu izan diot lagun bati. Nik ere gehitu nuen ama lagun gisa eta damututa nago. Nik ere bai. Bai, nik ere esan izan dut. Bai, iristen ari naiz. Nik ere hankarekin bota eta eskuarekin hartzen ditut. Nik ere ukitzen dut ez ukitu jartzen duen tokian. Nik ere jarri izan dut, nien naiz izan aurpegia. Nik ere esaten dut. Agur, Benur! Gerarte Bonaparte! Ona da gauza berdin asko edukitzea. Euskaltelek ona abiatu du. Mugikorra, finkoa, internet eta premium telebista elkartuta guztietan aurreztu dezazun. Ona, dena duzu gutxiago ordainduta. Iragarkien bueltan, hemen txegaitu ze berez ere esatea libre eztabaida saioan, eta iragarri bezala fiskalitateri helduko diogu, gerora ere bestelako gaiak izango ditugu, tartean aurrekontuei begira ere berez ere itzuliko gara jakiteko adostasun maila non eman daiteken, eta bestelakoak ere ustelkeria bada ere politikariekin justu ere jorratu nahi duelako labur bada ere. Baina aipatu dugu fiskalitatea, aipatu dugu eta gainera zu Benjamin nonaiteko galde egin diozu Maitere Lukeri non azaldu dezan alderdi jeltzaleak fiskalitate gaian zein proposamen dituen, zer egingo duen, gero Nebel Mozu aipatuko du baitere iruzur fiskalari nola egin aurre, zenbat milioi aurreztu daitezken. Bueno, pixka bat aipatu duzunez, azaldu nahi balen baduzu ere, zer daukan pentsatuta bintzat fiskalitate mailan alderdi jeltzaleak. Bai, nik zure behimenarekin pixkat aldez aurretik forma aldetik, ez? Nik uste alderdi sozialista behin eta berriro ari da esaten, guk uko egin diogula, eztabaida honi, eta zailtasunak eta oztopoak jarri ditugula. Nik uste dut hori halako mantra batetan bihurtu dela, eta orain aipatuko dizkizut zenbait ekimen, zenbait realitate guk aurrera eraman genituenak. 2009an, uda partean. Hau da, alderdi sozialista, jaurlaritzara iritsi bezain laster, guk Patxi López lehendakariari proposatu genion egonkortasunerako akordio bat. 11 batekin batera. Eta akordio hori sinatu egintzan. Eta akordio horretan, foro batzuk, eta baita ere lantalde batzuk eratzeko asmoa eta bazegoen aurre ikusten zan. Fiskalidadea hain zuzen ere tratatzeko. Eta hori, lantalde horiek ez ziren eratu. Baina geure disposizioa, Patxi López lehendakaria Eusko Jaurlaritzara iritsi bezain laster jarri genuen mahai gainean. 2011ko apirilean guk aurkeztu genuen eta mahai gainean jarri genuen enplegua suspertzeko premiazko neurriak plan bat. Eta hor baita ere neurri fiskalak planteatzen genitun autonomoentzat, merkatari sektorearentzat, enpresa txiki eta ertainentzat, eta berriro ere López lehendakaria ez zion inongo jaramonik egin guk egindako proposamenari. 2012ko maiatzean legebiltzarrean izandako eztabaidan guk esan genuen eta aipatu genuen berriro ere prest ginela inongo arazorik gabe fiskalidadearen eztabaidari eta erreformari ekiteko. Bakarrik berriro ere eskatzen genion oraingoan bai zehaztasunak López lehendakariari. Eta eskatzen genion behartzen lekuan, hau da finantza kontseiluan aurkezteko. Zeren eta denak dakigu zentzu honetan fiskalidadearen inguruan kompetentek batzar nagusiek direla. Bai suspertu zenuten Eusko Legebiltzarrean halako, ez zenbait eztabaida, baina berriro ere guk
eskatzen genizuen zehaztasunak eta paper hori zehaztuta gero, proposamen horiek zehaztuta gero, behartzen lekura eramatea. Guk egin duguna izan da momentu honetan alderdi bezala dokumentu bat egin eta ari gara alderdi guztiekin erronda bat egiten. Baita ere, datorren ostiralean, pleno monografiko bat egingo dugu, inongo arazorik gabe. Gaur, Finantza Kontseiluak burutu duen bileran, baita ere, aipatu izan dugu gai hau. Beraz, geure disposizioa erabate irekia da, eta irekia izan da beti. Bakarrik, geure ustetan, hor egondana izan da lidergo eza bat López lehendakariaren partetik, eta behar bada Eusko Alderdi Jeltzaleak egindako proposamen guztiei muzin egin PPrekin akordio bat zuelako. Eta horrela simple. Edukierari dagokionez, guk aurkeztu dugun dokumentua nahiko zabala da, jorratzen ditu edo ikutzen ditu, nik uste fiskalitatearen inguruan behar diren gai guztiak, noski iruzurra baita ere, eta zentzu horretan, esan nahi dut, eta pixkat Benjamini berriro ere pixkate aipatuz, hemen erreformak egon dira, eta azkenekoa patrimonio zerga 2010ean, eta erreforma guztiak alderdi sozialistarekin egin ditugu, edo alderdi sozialistek bere babesa eman dio. Beraz, geure jarrera zentzu horretan oso irekia da. Baina fiskalidadea, eta hor printzipioekin nik uste denak ados egon behar garela, izan behar du batez ere, noski printzipio bat ditu, progresibidadea, justizia soziala eta bar, baina ekonomia, areta gehiago gauden egoera kontutan izan da, ekonomia suspertzeko eta gero ongizate estatua alik eta bere osotasunean mantentzeko. Bi printzipio horiekin, gu hasiak gara, berriz diot, elkarrizketa saio bat alderdi guztiekin, eta espero dugu datozen asteetan edo hilabetetan erreforma fiskal hori gauzatzea. Jakinda, baita ere, erreforma fiskal bat egiten balin bada, indarrean 2014ean sartuko dela. Bere ondorioak 2014ean izango zitun, ez 2013ean. Eta 2013ean, hau da, gaur egun, aurrekontuei begira, berriro diot, 1.200 milioi euro gutxiagorekin abiatzen gara, eta zorpetze edo interesei dagokionez, aurrekortean 400 milioi euro ordaindu balin bazitun Eusko Jaurlaritzak, aurten zifra hori bikoiztu egiten da. 800 milioi euro ordaindu beharko ditu interesetan. Beraz, hori da panorama, eta horri nik uste denon artean aurre egin behar dugu. Jakina aurrekontuen gaia diru sarrera eta baita ere gastuen arteko talka nolabaitekoa dela. Hainbat akordiorako behintzat irizpide batzuk plazaratu zu fiskalitatearen inguruan, ez dakit Benjaminek konbentzitu dion edo ez? Nik uste dut ez nago ados esan dituen planteamenduekin, zeren ez da alderdi sozialista PPrekin elkartu fiskalitate kontuan, baizik eta alderdi popularra eta PNV bi aldiz, bi pleno monografikoetan fiskalitate buruz ezetza borobila eman zuten, eta ganera Bizkaiko Foru Aldundiaren laguntzarekin, hori ezetza borobila. Gure ustez, hain herri txikia garenez, 1.000 biztanle edo 200.000 biztanleekin, pentsatzen dut ez dela logikoa hiru fiskalitate desberdin izatea, hiru lurraldetan, ez? Eta, pentsatzen dut dela ere, ez bakarrik Espainia mailan, pentsatzen dut Europa mailan ere fiskalitate batera joan beharko genukela, ez? Eta non jarri beharko lirateke irizpideak fiskalitateari buruz legebiltzarrean? Gero beste gauzo bata, non gauzatzen diren zergak, non kobratzen diren, non jasotzen diren, hori logikoa da Foru Aldundien eskuetan gelditzea. Baina ardura, irizpidena izan beharko luke, edo eskumena edo kompetentzia, irizpidena izan beharko luke legebiltzarrean, hori argi eta garbi. Gero itzein genezake gauza askori buruz, hau da, momentu honetan zenbat, ze presio fiskala behar dugu hemen mantentzeko oinarrizko zerbitzuak. Hezkuntza, osasuna eta gizarte zerbitzuak eta ekonomia suspertzeko, noski. Hor guztiz ados egon gaitezke, ez? Eta presio fiskala oso desberdina leku beste batzutera Europa mailan, ez? Hemen 110 ez da heltzen. Badakigu Europako iparraldea guretzat eredua den
tokia, bai Noruega, Suezian eta Finlandian, presio fiskala uneko 44tik 48 dela. Eta han hiritarrek ados daude presio fiskal horrekin, zeren pentsatzen dutelako zerbitzu unibertsalak bateratu egiten dutela, persona guztia bateratzen dutela, eta egokiak direla beraintzako. Eta konfiantza, eta hori oso importantea da gaur egun dauen ustelkeriarekin, eta konfiantza handia dute bere nagusiengan, bere politikoengan, diru hori ondo erabiliko dutela. Beraz hemen itzegin marko litzateke bai, zer presio fiskala behar den, eta kontuan hartuta, momentu honetan presio fiskal handiena, langileak soldata dugunak mantentzen dugula, pentsatzen dut hori ere aztertu inbarko litzatekela, ez? Beste profesio batzuk asko zarrazagoa dute, iruzurra egiteko kasu honetan, ez? Orduan, nik uste dut, hitz egin behar dela, ze zerbitzu behar ditugun, eta zerbitzu hortarako nondik jaso behar dugun dirua. Egia da, aurreztu behar dugu leku guztietan aldugun guztia, bikoizketak kendu administrazioan, da hortarako gure entramaua, erakunden arteko entramauari buruz hitz egin behar dugu, hau da, bikoizketak daudenak udal, foru aldundi eta gobernuaren artean, nik uste dut hori ekiditu eskero, horti ere diru pila bat atera daitekela bai, ez? Eta ni pentsatzen dut, irizpideak legebiltzarrak jarri behar dituela, eta gero, foru aldundiak hori aurrea eraman eta onartu han adosten dena. Gibururekin ez esan duzula, baina Xaberrengan ere joko dut, zeren hemen bada baita ere noraiteko errealitatea nahiz eta EAJ-ari etzaion gehiagi gustatzen bere iztea, batez ere fiskalitatearen gaian ere ikusi dugulako aldundietan ezkerreko eta eskuineko politika bat, ez? Ikusi dugulako gutxi gora bera. Ez hainbeste, baina, behintzat planteatuko dut eta ea ala den, ez? Jakina da Gipuzkoan fiskalitatea nolaiteko gako izan dela sozialistek eta Bilduk, kasu honetan bat egiteko, eta zure esango dizut, eta bereziki Araba Bizkaian ez da gauza bera gertatu, gaina zu Benjamin aipatu duzu, hiru fiskalitate diferente, ez? Horren inguruan, ez dakit, argi dago, Lukek ez dagoela ados, baina ikusten duzu baita ere fiskalitatean talka hori alegia alderdien arteko talka edo bereizketa hori? Bai, hemen gertatzen da lehen Lukek aipatu izan du estrategiaz eta hitz egiteagoan. Nik aldarrikatu nahiko nuken herri mugimenduak eta mugimendu sozialak izan duten indarra behitu. Atzo Madrilen gertatu izan dako, ez da. Eta gure Euskal Herri honetan herri mugimenduek zerikusi handirik badaukate gure egoera eta gure ongizateren egoera. Nik ez dut uste horren beste estratega politiko zorrotzak daukagunik bideratzeko. Hemen herri sendo bat daukagu, eta ari esker lortu izan dira hainbat gauza. Eta hemen zerga politika hitz egiterakoan Gipuzkoan aplikatu izan da, eta adostu izan dugu sozialistekin hainbat eremu, eta kasualidade sozialistekin adostu izan dugu. Hau da, ezkerreko ikuspegi hori egon badago, ezta. Lidergo arazo bat dago, Luke planteatu izan da, eta lehengo Patxi Lopezen gobernuarekin nik ulertzen dut minduta egotea. Gutxiespen nabarmena izan da aurreko lehendakariaren ganako Eusko Alderdi Jeltzalearen aldetik, ez da. Eusko Alderdi Jeltzaleak ez du nahi izan, ez da eztabaidatu ere zerga politikaz. Baina orain bai. Eta, harira etorrita interesgarria da egiten den proposamena, hala ere, onartu egiten da behingoagatik zerga politika aldatu egin beharra dagoela, onartu egiten da batez ere pertsone fizikoen errentaen gaineko zerga, baina errebisatu egin behar dela, konplexua dela, eta orain bai, lehen ez. Nola ez? Galdera. Baina aipatu ditut, 2009an guk dokumentu bat jarri genuen, eta ez bakarri dokumentu bat, baizik eta akordio bat sinatu genuen López lehendakariarekin. Hor badago. PSE, PNV eta 11 batek. Eta hor, lantalde batzuk eratzeko, eta barkatu mozteagatik, baina lantalde batzuk eratzeko aurreikusita zegoen, eta ez zituzten eratu. Ez zituzten eratu. Legebiltzarrean berriz diot, eta guazen aktetara, 2012ko maiatzean geure bozera mailea, gaur egun ekonomisa helburua den Gatzagatza berriak, argi eta garbi esan zuen.
ados ginela guzti hori berrikusteko, baina behar genuela Jaurlaritzaren partetik testo artikulatu bat, eta ez lainoetan gelditu, ez printzipioetan gelditu, baizik eta gero ekin eta dokumentuak mahai gainean jarri. Begira, Eusko Alderdi Jeltzaleak eta bere buruzagi, Patxi López lehendakariarekin bildu ziren okazio guztietan paperak eraman zituzten. Paperak eraman eta mahai gainean jarri. Erantzuna, batez. Beraz, Xabier, hori benetan ez da egia. Ez da egia. Hori mantra batetan bihurtu da eta ez da egia. Eta ez da egia, eta horren lekuko da orain guk dokumentu bat jarri dugula. Mantra horretatik tira ez dute egingo. Mantra, utziko dugu mantra hor, edozein gazutan adostasunik ez zela lortu, eta orain dago eztabaida adostasunik lortuko gote den. Eta hor dago lurraldearen antolakuntza. Ni Benjamin izan du, lau esaten dugu, lau herrialde. Zerga politika antzekotasuna handia dauzkagulako, eta nik uste kontuan hartu egin behar dela, lauren artean harmonizazio bat lortzea posible dela. Baldin eta hemen dago herrialde historikoen legea, atzean eskumenen, ez dago argi ze proposamena egiten den, nun adostu behar diren zerga politikaren oinarri berriak, nun adostu behar diren. Gasteizko Legebiltzarrean, koordinazio organo horretan, alderdi politikoen artean adostasuna gero batzar nagusietara, herrialdeetako batzar nagusietara eramateko, zertan adostu behar dena. Orduan hor badago elementu ilun asko, ezta? Eta, bueno, zehozera aipatzarren agertzen ez dena, Eusko Alderdi Jeltzalearen dokumentuan, tokiko zergai buruz, ez da ezer esaten, doaintzak eta oinordekotzei buruz, ez da planteatzen, patenten esplotazioaz, ez da ezer esaten, erregimen berezia, kooperatibak eta zer planteatuko da horrekin, fortuna handien gaineko zergaren inguruan, badago asko, baina... Itzeingo dugu, arazoi gabe, Xabier. Bai, baina gure planteamentua nazio mailako proiektu bat, iruditzen zaigu, behingo gatik, mai gainean jarri behar dena zerga politikoaren oinarri berriak, nazioa ikuspegitik, planteatu ongizatearen, eta oinarrizko zerbitzuak, lehen aipatu izan duguna, horri begira planteatu egin behar dugu, da. Irizpideak planteatu, eta hemen lidergo arazoa planteatzen den, hau da, zeinek lideratu egin behar duen zerga politikaren aldaketa. Eusko Alderdi Jeltzalea, ikuste harri proiektuan, nazio proiektuan mai gainean jarri behar direla, eta ia kapaz otegaren denon artean adosteko, oso importante izango litzateken honetan. Eta gero, azkenik, Lukek izan du, zerga politika berria datorren urtean, martxa honetan ez da datorren urtean ere. Eskumene arazoa da, orain eztabaidatu egiten dena planteamendu horretan. Legebiltzarra eta badakizu, eskumenik ez dauka. Orduan, eztabaida, aingeruan sexuaren gainean, adostu egiten baldin badugu, claro, eske politikara eraman behar da, gero, eragiteko. Finantza kontseilura, Finantza kontseilua, hori da Eusko Alderdi Jeltzalearen proposamena. Finantza kontseiluan adostu. Egitura bat daukagu, eta baita ere Benjamini erantzun nahi dio, ez dakit bukatu dezun, Xabier, igual moztu indizu. Oituta nago. Baina oso erresa omen da. Osea, gauzak ateratzen ez direnean, aldatu egin behar dira. Baina zergaitik ez dira atera. Patxi López lehendakariaren lidergo ezaren gaitik. Osea, panorama politikoa, hau da, alderdi politiko desberdinak, erakunde desberdinetan agitean egotea, hori, herri honen hurbileko historian pasatu da. Esate baterako. Garai batean, bazeon Partido Sozialista Arabako Aldundian. Bazeon Eusko Alkartasuna Gipuzkoako Aldundian. Bazeon Eusko Alderdi Jeltzalea Bizkaiko Aldundian. Eta Eusko Jaurlaritzan koalizion bidez, lehendakaritza Eusko Alderdi Jeltzalea zeuken. Eta hor, lidergoa bat markatu behar da. Eta hor lidergo bat markatu ezkeo, gauzak aurrera ateratzen dira. Eta lidergoa markatzea zer da, proposameneak mahai gainean jarri. Eta gero jarrera ireki bat euki. Elkarrizketatzeko, negoziatzeko eta akordiotara iristeko. Eta hori Patxi López lehendakariak gure ustetan ez du izan. Eta nola ez du izan, oin esaten du dena hankaz gora jarri behar dela eta erabat aldatu egin behar dela.
Eta orain, harmonizazioa, eta orduan Eusko Legebiltzarra izan behar dela, hemen fiskalidadea markatu behar duena, eta bar. Ez, arazoa igual ez da eskema, baizik eta zuek izan duzuen lidergo eza, Benjamin. Hori kontutan hartu behar da. Bigarrenik, Europako iparraldeko herrialdetan, ze fiskalidade duten, berriro ere ahaztu egiten dugu beste parametro batzuk, produktibidadea eta lehiakortasun maila. Han zerga altuak balin badituzte, ongizate sistema batekin, da produktibidade aldetik, oso maila honean daudelako, eta lehiakortasun aldetik baita ere oso maila altu batetan daudelako. Antzekoa. Baietz, eta ez engainatu. Eta horrekin ator, Xabierrek esan duenari, helduz. Fiskalidadea, nik lehen esan dut, bai, ongizate eskema eta estatua mantentzeko, baina ekonomia baita ere sustatzeko. Eta nire impresioa da, lehen aipatu duzu, eta, nik uste dut ondo dagoela, baina askotan ezker abertzalea hori ahaztu egiten du. Benetan, fiskalidade, diru bilketa on bat eukitzeko, eta gero ongizate eskema edo estatu bat mantentzeko, lehenik eta behin, ekonomia ondo joan behar da, eta zentzu horretan enpresek funtzionatu egin behar dute. Beraz, nik uste oreka puntua hortxe dagoela, ongizatea bai, baina ekonomia suspertu. Enpresa, konzeptu bezala, bai praktikan eta bai filosofikoki, laztandu, babestu eta bultzatu. Kooperatibek, eta horrela bukatzeko, badakizu zer nolako zerga ordaintzen duten, ez? Bai, nik uste du sistema egokitu behar dela, aurrikusten diren sarrerei eta etorkizunai begira, bultzatu behar dena da, ekonomian lortzeko sarrera gehiago, eta horrela, diru gutxiago beharko litzateke gizarte zerbitzuetarako, personak egoera zailean dauden personak laguntzeko, ez? Zuk dinozu lidergoa falta izan dela. Lidergoa ez da nahikoa eskumenik ez dagoen kasuetan. Eta momentu honetan guk dakagun sistema instituzionala, erakunde sistemak, ez du posibilitatzen gauza batzuk gobernutik zuzentzea. Eta nik gogoratzen naiz, ez dakit, Patxi López joaten zanean Bruselasera, eta Bruselasen galdetzen ziotenean fiskalidadei buruz, ez, nik ez dakat eskumenik fiskalidadei buruz. Hori da, estatu bakarra, edo nazio bakarra, edo toki bakarra, lehendakariak edo presidenteak ez duena eskumenik fiskalidadei buruz. Beste leku zutan gobernuen esku edo legebiltzarren esku gelditzen dira kasu horiek, ez? Zentzu horretan esate dut, da ez du suposatzen inolaz ere hankaskora dana jartzea, eskumen batzui buruz hitz egitea ez du suposatzen ez lege historikoen kontra joatea, ez autonomiaren kontra joatea, ez sistema instituzionalen kontra joatea, suposatzen du gauzak egokitzen joatea. Eta hori, nabari ikusi da, orain, alderdi desberdinen artean daudenean erakunde desberdinak. Lehen gertatzen zen... Bazeon, lehen egoera hori. Lehen normalean, azkenengo 30 urtetan, PNV izan da gobernukoa eta 3 aldunditakoa. Ez ba, alderdi sozialista ez alda egon Arabako aldundian, Buesa jaunarekin. Ez alda PP 8 bat urte Rabanera jaunarekin egon. Ez alda Eusko Alkartasuna Gipuzkoako aldundian egon. Gehienetan, ordu gehienetan izan da PNV, dena... Barkatu, garai horietan finantza kontseilua existitzen zen, eta martxan zegoen, eta partidu bakarra izan ezkero erreza da irizpideak onartzea. Adostasunetara iristen zen. Baina ez dizut ez da ere moztu nahi, begira, ni Bruselan ondana. Eta urtek, eta ni esplikatzen nuenean, nik esaten nien, ulertzen zuten alde batetik eta gero bestetik ikuste zuten eredugarri izan zitekela. Eta gero beste gauza bada eta ustelkeriarekin baita ere lotuta. Hori da geure kultura politikoa. Hemen arrexena badakigu, zailtasunak daudenean, zentralizatu eta guazen simplifikatzea. Geure kultura politikoan dago baita ere adostasunetara iristea. Oso herri txiki, eta deszentralizatuta daukagu. Hori badauke bere alde positiboa eta negatiboa. Baina ni alde positiboan jartzen dut, hori akordioa bultzatzeko edo akordioak lortzeko kultura politiko bat garatzen duela.
eta hori ustelkeria baita ere neutralizatu egiten du. Beraz, errexena izan zitekeen, oain, guazen batzar nagusiei eskumen hori kentzea, izan dadila Eusko Legebiltzarra guzti hori arautu dezana, izan daiteke opzio bat. Nik uste nahiko latza guzti hori aldatzeko, baita ere juridikoki, baina nik aldarrikatu nahi dut baita ere kultura politiko bat. Eta herri honetan, naiz eta gehiegi azpimarratzen ez dugun, naiz eta txikia izan, oso deszentralizatuta dago, alderdi politiko guztiek ardura instituzionala eta politikoa izan dugu eta aukiko dugu, eta horrek bultzatzen gaitu, eta hori oso ona da, elkarrizketara, negoziatzera eta akordioetara iristea. Kultura politikoa, aurrekontuak legintzaldiko, esan daiteke lehendabiziko erronka nagusietakoa izango dira, eta ados jarri beharko zarete, kasu honetan mahai honetan zaudenak, eta ez daudenak ere Eusko Legebiltzarrean. Noski, adostasun horretarako zen maila eman daiteke, zure galdetu duzute lehendabizi Xabier, eta ez dakit nola bideratu daitekeen, zeren jakina da alderdi jeltzaleak babesak beharko dituela. Ez zait, politika gintzan berria naiz. Politikoen hitzetan argi esan danik, gurekin bat etorri ezkero adostasuna oso erreza da. Txiste bat da, ezta? Badago, guk erakutsi izan dugu hemen Gipuzkoako Foru Aldundian kapazitatea daukagula bai sozialistekin, bai jeltzaleekin adostasuna iristeko, hau da, zerako aurrekontuak jeltzaleekin aurrera atara genuen, ondoren sozialistekin. Zerga politika hitz egiterakoan, guk Gipuzkoan ari garena izan liteken, abia puntu interesgarria, praktikan ari garelako, adostasun bat zera iristeko. Erabat zabalik gaude. Bai, ordea kontua da nun planteatzen dugun. Guk zalantzan jartzen ditugu. Eta gainera, uste du eskubide osoa daukagula zalantzan jartzeko koordinazio, zerga politikarako koordinazio organo horiek, edo legebiltzarra, eta hori. Eta beraz, errespetuagatik, aintzat hartu beharko litzateke, zer eztabaidatzen dugun, nun eztabaidatzen dugun ere. Eta hori da gure planteamentua. Hortik aurrera, erabat irekita gaude. Hori bai, gure ikuspegi sozialetik marra gorriak esaten dira, topiko bezala, baina eske oso argi daukagu. Eta praktikan, bai Gipuzkoan erakutsi izan dugu, ez garela hortik pasako. Guk nahiago, ezinezkoa baldin bada, eremu horietan adostasunik, nahiago adostasunik ez izatea, eta gure planteamentuak aurrera eramatea. Guretzat, konfrontazioa ez da berez txarra. Hori bai, badakigu egoera soziopolitikoa zein den, eta oso onuragarria izango litzatekela nazio mailako hitzarmen bat bilatzea denon artean, eta hori aldarrikatzen dugu eta nahiko genuken, beraz, erabat zabalik. Baina kontuan hartuz ere, nun eztabaidatzen den hitz egitekoa dela ere. Benjamin, alderdi sozialistak marra gorriak ere baditu edo eta adostasunerako giltzak egon daitezke alderdi jeltzalearekin? Bai, noski, Xabierrek esan duen bezala, pentsatzen dut marra gorriak lehen aipatu ditugunak direla, ez? Hau da, mantentzea oinarrizko zerbitzuak, bai hezkuntza, bai osasuna osakidetza, eta bai gizarte zerbitzuak, eta noski aurreztu alden guztia. Pentsatzen dut bidea, adibidez osakidetzan markatu zuela aurreko Bengoa sailburuak, eta pentsatzen dut bai generekoan bidez, erosketa bateratuen bidez, eta bar, ni pentsatzen dut bidea markatu zirela nola aurreztu behar den, eta bueno, adibidea da, Obamak fitxatu duela bere ekiporako, eta hango osasuna irizpideak hobetzeko edo proposatzeko, ez? Ni pentsatzen dut posibilitatea badaudela, ez? Momentu honetan PNVk aukera ezberdinak ditu, ez? Eta orain Foru Aldunditan hasitako ibilbidea bai Araban eta bai Bizkaian, posible da jarraitzea, naiz eta gehiengoa ez eman alderdi popularra bakarrik, ez?
baina ni pentsatzen dut PNV zalantzak izango dituela berriro legebiltzarrean ere Alderdi Popularrarekin eta gero UPyDren laguntza lortzen badu, lortzen du gehiengoa, baina beste posibilitate batzuk ere badaude, bai EH Bildurekin eta bai Alderdi Sozialistarekin, eta pentsatzen dut irizpideak irizpidetan ados egonezkero, gero zenbaki konkretuetan posible da adostasuna lortzea. Da hori izango izateke egokia denontzat. Aurrekontuak izatea, onartuak izatea, asko hobeto, prorroga baino noski, hori guztientzako hobeto. Hori zalantzarik gabe eta jendarteak jakin badakigu ere hori eskatzen duela. Eta noski, zuek zareten nolabait giltzaren jabe esan nahi den bezala, zuek behar dituzue babesak eta ara edo bestere jo beharko duzue. Ez dakit, akordiorako aukera ikusten duzu zentu horretan? Bai, zergaitik ez. Nik uste Benjaminak orain esan berri duenari helduz, guk ez orain, baizik eta aspaldi, 2009-tik, eta López lehendakariarekin sinatu genuen akordio horretan, printzipio hori ere bazegoen, uste dugu egoera larri baten aurrean ona dela erakunde guztiek aurrekontu berri batzuk izatea. Ze hori da benetako tresna gauzak aldatzeko eta aurrera jotzeko. Zentzu horretan geure jarrera oso koherentea izan da. Oposizioan ginenean printzipio hauek mantentzen genituen eta praktikan jarri genituen, eta orain Jaurlaritzan gaudenean baita ere printzipio horiek mantentzen ditugu eta praktikan baita ere jarri ditugu martxan. Izan ere egoera ez da aldatu, areta gehiago nik uste igual gaiztotu eta okerrago junda. 2012-2013 oso urte txarrak izango dira eta ekonomia arloan. Zentzu horretan printzipio horiek aplikatu ditugu eta printzipio horiei eutsiz geure jarrera erabat irekia da. Esan dugu eta egingo dugu. Mahai gainean dokumentuak jarri, azalpenak eman, informazioa eman, negoziatu, erabat irekiak gaude, negoziatzeko eta akordioetara iristeko baita ere. Zeinekin? Nik uste dut klitxeak alde batera utzi behar direla. Hori da nire iritzia behintzen. Eta zentzu horretan berriro ere herri honen historia begiratzen balin badugu, eta lehen kultura politika aipatzen nuen, hemen guk egin izan ditugu akordio presupuestarioak, Alderdi Sozialistarekin, baita ere gobernu koalizioak, Alderdi Popularrekin eta Ezker Abertzalearekin baita. Eta Eusko Legebiltzarrean. Egin izan dugu akordioa. Orduan, nire enplazamendua edo nire galdera, bion ardura izan da, 1998an akordio parlamentario ura jaio zen momentua kontutan izan da, berriro ere gai gara baldintza berdin horiek berpizteko eta halako zeo zer egiteko? Hori da galdera. Zeren eta ez bakarrik arlo honetan, baizik eta bakegintzan, eta horri buruz ez dugu hitz egin, nire inpresioa da duela zenbait urte erresago zirela gauza batzuk gauzatzea, esate baterako espetxe politika aldatzea, presoek gerturatzea, egoera askoze gogorragoa zenean, orain baino. Eta hori, kontraesan bat da. Iruditzen zait, batzutan egoera objetiboki, kontekstua objetiboki hobeagoa izan da, kasu honetan elkarrizketarako, negoziatzerako eta akordioak egiteko, jarrerak gogortu egiten direla. Eta hori baita ere, nik uste, geure kultura politikoaren kasilan jarri behar dugula, kasu honetan behar bada hori aldatzeko. Aipatu duzunez, eta denbora ere agortu zaigunez, egia da gauza asko dobela hitz egiteko, aipatu duzu bakegintza, hori ere tarte askainen eginen, eta baita ere, bukatzeko eskatuko dizut, hausnarketa oso txiki bat eta oso bestelakoa ez dakidalako badatu zen, behintzat, legintzaldi berri honetan jorratuko den, nola jorratuko den, eta bestela zuek ere zerenlako irakurketa egiten duzuen ustelkeriaz, politikak duen ustelkeriaz. Labur eskatuko dizut hori bai, zen egia da distantziara eginiko irakurketa dela momentu honetan, eta esan ezagun zorionez ere, akaso, baina hori bai eskatuko dizuet saioari bukaera emateko, eta kaso igual eskubitik hasita, ustelkeria kasu horiek, ez dakit gerora legebiltzarren landuko diren, halako gauzak eman ez da egitezen, edo desoreka horiek gurean ere, ez dakit, Xabier, zer duzu esaten? Bai, eskerretik ez gaitezen, bai. Ustelkeriarena arazo latza da, eta nik uste muinean kutsatutago
sistema honetan, politikariengan kontrolik ez dagoelako batik bat eta klientelismo aplikatu egiten da politika egiterakoan eta boto multzo baten truke edozein gauza egiteko prest daude batzuk. Nik hemen beti topikoetan ez erortzeko politikariak nik ezagutzen ditudanak behintzat. Eta hemen daudenak barne nik uste jende ondradua dela. Baina problema ez da jendearena, problema da sistemak albidetu egiten duela ustelkeria eta orduan zirrikitu horiek estali egin behar dira. Eta hor oso zaila ikusten dut Espainiaren kultura ustela horretatik datorkigu eskubeltzen eta hor zirrikitu guztiak itxi egin behar dira diru beltzak ez erabiltzeko. Eta horretarako nik esan behar dut, lehen izan dut eta berriz gure buruaren jabe izatea. Eta regenerazioa guk egin behar dugu bertatik, bertara eta munduari begiratuta. Lehen Europako iparraldeko herriak aipatu izan duzu Benjamin, gure zerga politika guk behar dugu kohesioa eta eredu hortara joateko nik ez dakit Madrilgo gobernuaren eskutik eta erremenpean ez dago lortzerik. Une honetan, ustelkerietatik ikuskizuna egiten dute eta ikuskizun horretatik indar politikoa lortzen dute. Batzutan, Camps eta Valentzian gertatu izan dagoa da, bihurtu egiten dute ustelkeria lanabez politikoa indar gehiago metatzeko, eta hori da izugarria. Eta hori onaino iritsi zaigu. Amaitu egin behar da, klientelismoarekin, ustelkeriarekin amaitzeko, klientelismoarekin amaitu beharko litzateke behin betiko. Jarraitu zaberrek dinonari buruz, pentsatzen dut politikoa eredugarria izan behar duela, eta momentu honetan ikusten ditugun ereduak ez dira batere positiboak hemen inguruan. Bai Alemanian, hezkuntza ministrak dimititu egin zuen, orain dela 30 urte ustezko kopiak eta zati batzuna bakarrik egin zuelako bere tesian, ez? Eta nik uste dut hori izango litzateke. Eta Inglaterran, bai, ontxe beste batek dimititu du, puntuak gidatzerakoan, masteri ematerakoan, ez? Hau da, politikoa izan behar du eredugarria. Eta ereduak onak ez badira, hiritarrek ere, nik uste zailtasuna dituztela, aleginak egingo dituzte, iruzurra beraiek ere mantentzeko, ez? Zentzu horretan pentsatzen dut, politikoen artean eman direla aldaketa batzuk eta pauso batzuk, ez? Aurreko legealdian esate baterako legebiltzarrean, ni pentsatzen dut eman zirela privilegioak enduzian, hau da berdindu izan legebiltzarkide bat, beste dozin langileen bezala, eta gobernu mailan ni pentsatzen dut, lehen esan dudan bezala, open data, open government, eta kontratantearen perfilarekin, eta ni pentsatzen dut, adierazi dute azterketak, 1 puntutik 1 lortu zituen, gardentasunean, ez? Bilboko udalak lortu duen bezala, gobernu bezala gardena, ez? Eta oraingoan ere, legebiltzarrean planteatu dira, Alderdi Sozialista planteatu du, bateraezintasun legea, hau da, bukatzen duenean, politika usten duenean legebiltzarkide batek, edo gobernuan dagoen batek, ze pausoak eman behar dituen, auditoriak legebiltzarkidei, eta, reglamentuaren reforma, hau da, kontrol tresnak erreformatzeko, ez? Pentsatzen dut hori dela bidea, eta aurreko asteburuan Bilboko Alderdi Sozialistaren Kongresuan, Rubalcabak ere planteatu zuen dekalogo bat, etorkizunean nola hobetu eta nola ustelkeria ekiditu, ez? Eta nik uste dut oso importantea dela eta beharrezkoa momentu honetan. Are laburrago luke, zuk ere irakurketa laburra? Bai, oso telegrafikoki beraz. Ados gaude, ustelkeria oso arazo latza dela demokraziarentzat. Bat nator Xabierrekin, ustelkeria Espainian adierazten duela argi eta garbi, azken 50 urte hauetan Espainiak porrot egin duela. Nik uste Espainiaren gaitz historikoak berriro ere mahaigaineratu egin direla, hau da atzerapen ekonomikoa, nazioarte mailan paper nagusirik ez, haustura soziala, haustura territoriala eta gero regenerazio hitza oso kuriosoa da, baina mende eta 20 urte daramatzate regenerazioa hitza erabiliz eta gainera erabili dute erregimen desberdinetako agintariek.
Franco Primo de Rivera, eta Bigarren Errepublikan, restaurazioan, edota orain. Nik uste dut gure kultura politikoa desberdina dela eta desberdina izan behar dela, eta arazoa, nik uste hiritarrei begira, ez da hainbeste ustelkeri kasu bat egon daitekela bai ala ez. Noski, hobe egon ezpalin badago, baina Benjaminek aipatu du Europan zehar ere izaten dira. Importantea hori izanik, importantena nik uste dute hiritarrentzat da zer nolako erantzuna ematen digun. Sistemak zer nolako erantzuna ematen dion halako kasuen aurrean. Eta nik uste dut hemen Euskal Herrian eta lehen aipatu izan ditut beste bi ezaugarri horiek, deszentralizazioa eta alderdi politiko guztiek agintean egon dira, daude edo egongo dira, nik uste hori antidoto garbi bat dela, ustelkeria hemen garatzeko. Eta uste dut, Espainiarekiko guk beste kultura bat daukagula eta beste kultura bat izan behar dugula inongo zalantzarik gabe. Ala bedi, esaten da alakoetan. Benjamin Atutxa, Luke Uribe-Etxeberria eta Xabier Isasi, eskerrik asko gurean izategi gaurkoan. Eskerrik asko. Eta izango dugu tartea, adostasunak ematen diren edo ez ikusteko. Eskerrik asko da gabon. Eta zui ere esan, noski, datorren astazkenan buelten izango garela, noski, esatea libre saioan, eta noski, politika, ekonomia eta jendarteko kontuak izango ditugu zalantzarik gabe. Gabon pasa!